Kaixo lagunok, gaurkan bosteko katearekin atorkizuego. Hau da, Zarauzko 5 pertsonei galdera labur bat egingo diego. Zarauzko ze pertsona izan nahiko zenuke? Hau jakina eman diezagun sarrera gure lehen elkarrizketatzaileari. Kaixo, Kontxi. Kaixo. Gaurkoan galdera labur batekin gatoz. Zu, ze pertsona izan nahiko zenun? Haini umianen bezala jorrasteko eta gogoakin nota. Umia? Bale, Ume bat. eskerrik asko. Ez horregatik. Kaixo, nola izena duzu? Unas, Ta Unas, zuri zarautzeko ze pertsona gustatuko litzaizuke izatea? txapan. Eta zeba? Zeba, posti jartzen delako ostiraletan. Oso ondo. Bueno, kaixo txapa, hemen gogo batzuk izan du zu bezalakoa nahi duela izan. Eta, zu ze nahiko zen izan. Ni nahi nuke izan Eskubaloiko porterua. Hori izan eta metza duzutza guztiak. Gustatzen zait porteri txikixo bero darenez, eta orduan han beson zabaldu eta golik sartzen ez utzi aurrekoari. Hori da nire ametsa. Bueno, hemen gaude Iker Ortizekin, Zarautzeko Eskualeko jokalaria. Eta txapasek zein aukero zuzen bezala, zuk zein aukeratuko zenetik. Bueno, nik Carlos Ardiñan aukeratuko dut. Gehien bat, erreferente izan dalako gazte askontzat, eta zerratzea jendian zan, superberi izan dugu. Arginano, bakaitu zelan beta zaila jendiakin argazkiak ateaten, baina zuk Zarauzko ze pertsona izan nahiko zenuke? Bueno, honekin gure elkarrizketai amaiera emango dugu. Eta zuk, zer pertsona izan nahiko zenuke?